camiseta. Barruan kokatutako ba erakusketa honen zabaltzera edo etorri gerala, zentzu horretan aipatu nahi nuke batez ere ba ospakizun honen inguruan jai batzordetikan eta bertako partaideek landu dezuten landu ditugun gai desberdinak egitarau desberdinak eta bitako ekintza bitako bat ba gaurko erakusketa. Planteatu zanean erakusketa bat egitea Euskal Jaiaren inguruan eta ba, zuen guztion ekarpenekin ba, planteatu zan ba, Euskal Jaia irudikatuko lukeen erakusketa bat egitea ba, eta egun horretan dauden ekintza gehienak bilduko lituzkeen erakusketa bat edo egitea ez. Eta ba, bueno, ba, hemen ikusten dugun erakusketa hau, erakusketa ederra dela esan behar dugu, ba, denetari pixka bat dugu ez. Argazkietan edo irudikatua, ilustratua Euskal Jaiako eguna zer dan atal desberdinak ikutuz, artesauak, arrozak, dantzariak, folklorea eta gero ere ba, aipatzen zan gaietakoa zan erakusketare bizia nahi zala ez zentzu horretan ba, planteatu didan ba, tailer hauek gaur bezala ba, santi datu gune katerik, eta ondorengo gunetan etorriko dira nurrengo tailerrak, ez?